Manu, ze kotxe daukazu? Ze kotxe daukadan? Golf gorri bat. Kristalak beltzak ditu? Bereztuta dauzka, baina iesan eniz fijatu. Horrek esan nahi du ez duzula erabili ineskarekin larra eskan ibiltzeko. Ez, kotxe hori ez. Ez dut egibatu. Ze kotxe? Zure lehenengo kotxea nolakoa zen? Lehenetabiziko kotxea zen... Jo, aspaldikoa, ni oso zara nahiz, oso aspaldikoa. Eta hain, hain. Marka, ja, jendeak ez du ezagutu ere ingo. Lehenetabiziko nire kotxe izan zen, Talbot Solara bat. Pensa noizko kontuetaz ari nahi zen, parra egiten dute telleria darrek. Eta hor aritzen zinen larra eskan? Hor bai. Hor bai. Hor bai, hor bai. Baina horrek ez ditun kristalak beltzak. Ez, horrek ez. Horrek ez euskan. Zein izan da irratean pasaduzun estu asko. Baina lausotu egiten ziren. Claro, este ya denbora bat aizeanen ja lausotu egiten dira. Hori hor da otu. Pero barazkak egiten dituzu. Biotzak eta horrela. Biotzak eta kaxo. Bai, hemen egon zen. Alako talako, bai. Bai, akiz dugu, bai. Hori da. Zein izan da irratean pasaduzun estu asunika hundiena. Estu asunika hundiena. Lehen pasadut hemen estu asunika hundia. WhatsApp zenbaki astu zaidalako. Baina hori ez da. 6-6-6-6-6-6-0-0-0. Esatu! Hau gorde memoria, mesorez. Noizbait maite mindu zara norbaitean haotxa entzun da bakarrik? Ni ez, baina nintaz behin maite mindu dira. Zein! Horraino konta dezaket. Baina maite mindu irratean zehundera? Bai. Horraino konta dezaket. Eta baina jaso dituzu gutunak edo zeo zen bezuren bat? Gutunak ez, baina nera haotxak jendean maite mindu izan du. Zeona, ez que oso ahots maitagarria daukazu. Bai, hombre, batzuk ez nauten beste maitatuko, denetatik egongo da, eh? Bakizu irrati entzulego anitza da, eta hor baditut, izango ditut nire aldekoak eta kontakoak ere, bai. Baina irratia badauka magia bat, esaria zu adibidez? Magia, bueno, magia aspaldi galdu genuen, eh? Ba, irratiaren magia galduta dago, begira, pentsa, nik badauka eta anekdota bat, behin pasazitzaidan, ari nintzen solazaldian, bueno, betiko solazkide, gure solazkide batzuekin, Xabera, Moritza eta Carlos Tidekin, gero etorri zen ere Ibarzabal ere, baina gara hartan Xabir eta Carlos bakarrik zeuden. Eta ere ginen izketan gai bat iburuzen ezakoratzen zede bat ezen, eta bueno, ba, telefonak zabaldu genituen. Eta dituzen emakume batek, eta mantzen bere iritzia, eta nik esan nion bogeran, bueno, ba, jo Mari Carmen da, Manu, barkatu, begira, urte asko dara matzat zu entzunez, eta ikusi zaitut berrian. Ari naiz aspaldiko kontutaz, gaur egun interneten ni toki askotan dago, ez da? Nio garai hartan zaila zen enorpegia ikusta eta atera zuen berriak argazkia. Da, geratu zen isilik, eta nik esan nion, ze imaginatzen induzun, guapoagoa? Eta bere erantzuna, desberdina. Hori askotan esaten dute pelukeria juten zarenean da, desberdin zaude. Desberdina, bai. Hori ez da horna. Baina, bueno, behin bakarrik hartatu zaizu hori. Bueno, baina, ondo hartu nuen, ez nahi dute. Gainera, irratiak hori du polita, bueno, zuen polita, zuk ahots bat entzun, eta ahots hori jartzen zenion nahi zenuen aurpegia. Egia da. Gero, ezagutzen zenuenean, gutxitan koinziditzen zuen zuk buruan zenukan eraikuntza horrekin, ez da? Argazki eraikuntza horrekin, ez? Tu noiz baita ensaiatu dezu irratiko ahotsa zerbait romantikoa esateko edo? Ensaiatu? Bai. Ez, berez ateratzen zait. Benetan? Berez ateratzen zait. WhatsAppeko mezuak ze bialtzen dituzu? Irratiko haotxarekin edo bestela? Normal. Eta... Irratiko haotxa jartzen dut, adibidez, hotxegin behar balima dut jatetxe batera, kaxo, alako nahi dut, eta... Bai bat nahi dut. Baina, ez ditut konbentzitzen. Ez! Esaten diat, ez dena beteta dago. Adibidez, imaginatu ni jatetxe batekoa nahi zela eta deitu diazu. Bai. Bai, zein da? Katxago abon, balduzu afotzako tokirik. Zemat pertsonentzako? Bilagunentzat, afari erromantikoa litzetek. Boa, nik hartuko hori zintuzket. Bai, seguro bai ez? Hombre, bai. Bale, ba, ingo dut aproba. Seguro. Txikia zinenean ze entzute zenuen irratian? Entzute nuen ikastolatik atera, etxera iritsi eta arratsaldeko seietan seietako trena. Txaro Artegak eta Xabier Otaegik aurkeztuta. Eta zer zen? Ba, umentzako saio bat. Ipuiak eta kontatzen zituzten, umeek telefonoz hotz egiten zuten, lehiak eta batera. Aste nintzen horrekin, eta jaiz nuen irratia itzatzen gaueko amabiak arte. Eta gero komediak etxeko lanak egiteko. Nik irrati guztia irentzten nuen. Herri irratia gara hartan, Euskadi Irratia sortu horretik. Egitzen sei urduko zera, Euskadazko programazioa osorik entzuten nuen. Joe, esan guztora dira... Badatok teieriatarrak berriz ere lata ematera. Etor gaitezke, ja etorri gara. Jantzi aurikularrak. Bai, jantzi aurikularrak. Ez dute aguantatzen. Zuekin dita, gaztean! Horra! Ez, niak horatzen naiz, zueka azizinetan irratian, bueno, juren azizen gurekin. Ez dakit gauza handirik erakutxote genion, faktorian. Hemen gaude, seguru baiet. Zuekin egon genelako lehen da bizima. Hori da. Akorratzen naiz, hor aldi batean egintzen duten
zera, akabo bakea. Bai, hori ze bat du. Zue biok aurkezen zenuten, eta hemen telleria tarrek daukate bertute bat. Euskal Herriko jende gutxik esan dezakena. Zuek zarete, Euskal Herrian bakarrak, lan egin duzuenak, Jennifer Lopezekin. Oi, oi, oi! Jennifer Lopez García! Bakatu! J-Lo! Jennifer Lopezekin lan egin dute! Eia, bai, bai. Nola? Guk esaten genuen, Arratsaldeon, hau da gaztean akabo bakean, Jon Telleria eta Julen Telleriarekin, eta Jennifer Lopez! J-Lo! J-Lo! Etengabe esaten zenioten. Hombre, joder! Eakoa, bera. Eta, buxe ondela berari. Bere pixukidea, eta hau ez da broma, Marta Sánchez zen. J-Lauren etxeberean bizi izan ziren, Jennifer Lopez eta J-Lauren nekien ze etengabe esaten zenioten, eta zuekin dorain trafikoa J-Lau. Jantxakurra zuten txaian. Manu, WhatsAppa eta bai aipatu ditugu, 6-8-8-6-6-6-0-0-0. Oraindik ere badaukazu denelako trasterik, bueno, hau da, erantzun gailua. Erantzun gailurik, zen lehen jendeak uste zituen ahots mezuak. Eta oraindik ere, bai, badazen bai jende zenbait entzule, oraindik ere erantzun gailu automatiko erabiltzen duena, 9-4-0-1-2-5-0. Bai, hori eskola zaharreko da, eta hori badakit. Eta zesan behar nizuen, jendeak erabiltzen du Felix Zubiaren saiorako. Ah, medikuaren era. Felix Zubia eta Arantxa Hartzak orkestan duten saioa. Eta gero landaberrirako, zela jakinda entzule askok guri ere utzi digute mezua erantzun galduan. Entzungo dugu bat, adibidez, hasteko, izango da play. Sakatu, bai. Bai, Gabon, nik Manu Etxezartuik galdetu nahi nion, ia pareja baoteun, pareja. Nobia, o nobio, o baoteun, usia, eskarrik asko. Zuri. Euskal Herria errikotila bada, Manu. Euskal Herria oso txikia. Zakina dute pareja. Euskarrik prentxea errotik. Nikoteki erik alegia baute daukazun edo, eh? Goza akar esango dut. Berak, ni ezagutu horretik, ezagutzen indun irrati bitartez. Hori bakarrik esango dut. Berak irrati entzuten zuen, ni ezagutu horretik. Eta irratiaren magia... Osa, bera da zure hautsiataz baite mindu zena. Ez dut gehiago esango. Datu asko, eh? Bera nire entzule zen, ni ezagutu horretik. Beraz... Hora jazta. Irratiaren... Ez diotuzten, entzuten. Irratiaren magiak lausotu ditu kotxetako lehiok. Julenek poeta izaten jarraitzen du, Julenek poeta izaten jarraitzen du. Beste bat entzuten. Beste galdera bat. Bai, Gabon, mensajia Manu Etxezartuntzako. Ni bagit beha ando inguetela, baina lehen garai batien hemen saltan da asko ikusten, no? Baina guain ez dut ikusten. Noa hunotean, galdetu nahi nint joke. Uxe, Manu Etxezartuntzako, Bai. Eskarrik esko. Bai, eskarrik esko. Bueno, bai. Norentzako ere. Erantzun aldoko mezua. Ando hain darrazu. Ando dara nahi. Lehen zarautzen asko ikusten omen zintuen. Eta orain non sartu da, Manu? Orain irratian bizi naiz. Egun osoan, hemen. Den bora guzia irratian. Bai. Ando hain, jendeak jakina izaten du, non bizitzaren, non zauden, eta horrela, ez? Eta nik behira, ando hain nagoenean, zarautzen berri ematen dut. Eta zarautzen nagoenean, ando ingo berri ematen dut. Zarautz, korrespontxala... Horria. Bidali berezia. Zarautza propio, bidalitako. Horria. Azkeneko badaukago. Esan. Erantzun galduan, meia, bota. Gabon, denokeri... Bueno, galdetu nahi nioke Manuri... Ea... Zer den gutxien gustatzen zaiona bere lanetik. Lan guztietan egoten da, gustatzen etzaigun... zerbait, eta galdetu nahi nioke Manuri, ea zer den berari gutxien guztatzen zailena. Bai, aurreneko anulertu dugu. Venga, eskerrik asko, Gabon. Bai, zuri, bezo hau zeagatik. Irratetik gutxien, zerbait badago. Gutxien guztatzen zaidana, gutxien guztatzen zaidana. Pentsatzen duzun bitartean, Antxonek eta biok oso azkar erantzungo benuke. Bai, eh? Goiz jekitea. Iratzar gailua. Horrotu dugu iratzar gailua. Ba, denitzen importa, nik adibidez iratzar gailua... Bueno, a ber, horrean gustora goten naiz, baina ia, jor duko jekitzen naiz. Ez dut bialdiz pentsatzen, ez dut... Iratzargailo batzu bat dira, atzeratzeko kere ematen dizutenak. Ez, ni iratzargailoa jota antxatzen ez. Manu iratzargailu motak esplikatzen ari da, baina ez du galdera erantzun oraindi. Hori da gutxien, hori da gurea. Ez dakit, irradia ez dut ikusten alde txarrik, ez dakit, oso medio... Ez que nik pasioz beti izan dut beti irratia, beraz, ez, oporrak ere baitu, ez dakit, ez nahiz kexatzen, ez dakit, ez daukat, ez daukat. Manu konforme dago, teiere, zarrak goizero kexatzen dira. Ha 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 ha.